Gure astua balahan izan zerauku elizan. Asto koskor bat zela debozionetan, sartu zen elizako koro barneetan, eta ihankalotu bere otoitzetan, altareko buketak hausik izartetan. Gure astoa balahan izan zerauku elizan. Utzirik lokuluska ta konfesionala, jaun ertorak hartu du gurutze makila, eta harta zanpatuz debrutara zoala, elizatik haizatu oi gure kabala. Gure astoa balahan izan zerauku elizan. Zergatik ezten haizu elizan astorik, pentsaketan hari da balahan geroztik, horroi baita asto bat bere jerrizanik, lehen egu berria gertatu zelarik. Gure astoa balahan izan zerauku elizan.